Zizelkariak dokumentala Topaturen laugarren dokumentala da. Tximeletak Arrakala eta Ureka Uzalailen ondotik heldu dena. Eta pixka eta hausnarketa desberdinetatik abiatu zen dokumentala egiteko ideia, ez? Alde batetik, Topaturen eguneroko jardunean pixka bat ahaztuta uzten ditugun gazte mugimendu batzuei ahotsa eman eta aitortza bat egiteko aukera bat zen. Eta bestalde baita ere, bestelako Euskal Herri bat eta gazte mugimenduetatik beste modu batera irudikatutako Euskal Herri bat erakutsi nahi genuen, ez? Irudikatzea bera, eraikitzea delako. Zizelkariak azkenean da dokumental hontarako bilatu genuen metafora bat. Uste genuelako ere laguntzen zuela ulertzen guk espresatu nahi genuen ideia hori. Eta, azken finean zizelkaria da, ez, txikitik, inurri lan horretatik, eguneroko lan horretatik, bai bere herria eta bai Euskal Herria lantzen eta egiten duen pertsona hori. Nik errango nuke prozesu nahiko gora beratsua izan dela, ez? Urte bat baino gehiago pasa dugu dokumental hau bai pentsatzen hasi ginenetik, lantaldea bildu, grabatu, editatu eta guzti honekin, baina uste dut oso aberasgarria izan dela lantaldeko kideontzat, balio izan digulako guk geuk hausnarketa hori egiteko, ez? Nola lantaldeko kideok, ez garen guztiz hegemonikoak diren lekuetakoak, ez? Gara nafarrak, iparraldekoak, baina era berean bagara igual hirigunetakoak. Orduan, gure buruan nola kokatzen genuen hor, eta uste dut irakaspenak ere atera ditugula, ez? Gauza txiki guretzat ez deus izan daitezkeen gauza batzuk, ze garrantzitsuak izan daitezkeen bestelako leku batzutan, eta zenbat gauza ematen ditugun egintzat edo jotzat Euskal Herri osoan eta nola ez diren hala, ez. Dokumental honekin bilatzen duguna, alde batetik, garazik esan duen bezala errealitate horiek ikustaraztea, baina baita ere pausu bat gehiago ematea, ez? Hausnarketa bat abiatzea, bai zonalde horietan, ez daudenak zentroan edo ez direnak hain hegemonikoak, pixkat haien buruari buruz hausnartu eta ahaldundu eta indartu daitezen, haien antzekoak izan daitezkeen errealitateak ikusita. Eta beste alde batetik, bai hiriguneetan edo eta zentrorago direnek hausnarketa bat abiatzea, ikusten ditugu gugandik periferia dantz gehiago daudenak, nola markatzen ditugu askotan, nola pentsatzen dugu nitatzen dutela, eta pixkat horri buelta ematen hastea, eta balioan jartzea ere Euskal Herriak errealitate eta egiten du desberdinak dituela. Bai proiektua finantzatzeko laguntzatxo bat beharko dugula, ez? Gure eguneroko lan militantetik ere bai egin dugu dokumentala, baina produkzio gastuei aurre egiteko crowdfunding bat jarri dugu martxan, irubikoitza-itxulapikoa.eus plataforman. Crowdfunding kanpaina hau azaroaren 29 arte luzatuko da, eta azaroaren 30ean dokumentala estreinatuko dugu Tuteran. Eta hortik aurrera aurkezpen bira bat ere abiatuko dugu, batez ere garrantzia eman nahi diegu bira honetan grabatzen ibili garen txokoi eta Euskal Herriaren periferia geografikoetako herriei, baina erdigunetan ere egongo gara, hausnarketa horiek zabaltzeko gogoz.